Aitarekin izena bizenak partekatzia zarago, Aitor Zabaletak aitaren saltasun berbera du. Motorra, autoak, abiadura, gasolina, igaz lortutako Euskal Herriko txapelketa berrestea du helburu oraingo denboraldian. Aitor Zabaleta, atzaldeon. Atzaldeon. Eskerrik asko, gure gonbidapenean hartzearren. Zuei. Aitor Zabaleta junior, Aitortxu... Pixka danetik, danetik deitze lagunek Aitortxu, Aitor Zabaleta junior geixau da auto munduan, baino dana onartzot. Aitor, ze puntutan dau denboraldisa oin? Oin zehazki gare denboraldiko erdibidean, inditzugu ziru karrera, eta egisa esan oso ondo goiaz. Lehenengo karreran bigarren egin ginuan, bigarrenean baitxa bigarren, da azkenengoak gorlan lehenengo. Gero be Naparrura urten gabe beste karrera bat itxera, eta horrek ez tozku kontatzen txampelketarako, baina baitxa irabazin ginuan, hasi que dinamika honian goiaz. Igazko Euskal Herriko txapela berresteko asmoz orduan edo...? Bai, saiatuko ga, bide honian goiaz. Momentuz ez dugu euki akatsik ez ezebez, hasi que saiatuko gabe asko papela berdintzen. 6 urte daroiazu gidari moduan, asko aldatu da zure gidatzeko modua? Bueno, edo ez da insamurra? Kotxi aldatu dut eta horrek bain eragindoztak pixkat gidatzeko modu aldatzea, baino nik uste base bat inabaneatik ja hori mejoratzen ju naizela, baino asko ez nuke esango aldatu danik. Eta nola egiten da base hori? Urte asko, volante baten aurrian eta esfortzu eta ordu pila bat. Txikitan karretan da hola ibiltzen nintzen, hemen etxe aurrian, goitxiberetan ibili zen nintzen, eta horre ordu pila sartu nitsuan, eta horre ja konturau, naizta ez konturau, base hon bat itxen dozu bertan. Da gero ja kotxe hartzozunean jutesa akordatzen, ostra, hau nik ikasi nebana goitxiberetan, hemen nago implantatzen da, nahi gabe, baina asko ikasten da. Momentuan ez zara kontziente, baina gero bai ez, gerora... Bai, hori da, nik naiz karrera pasau gala, jode, hau itxoten hemen, itxen eban oindala 10 urte eta nakixan, zetako. Da, ontxe, implantatzen nago, bai. 2008an urrakin inzeben debuta, piloto moduan. Ze hori itzependakotzu? Bueno, azkenean txikitatik nahi izan ebana ez, autolasterketa baten parte hartzia nik idatzen. Kriston gogoan euskan egun hori aiegatzeko eta, bueno, heldu zan. Onden ginuan, bakarri manga bat inginuan, ze justo bertan, entrenamendu manga horretan, pertsona batek istripu bat eukizaban da, bizitzia galdu zaban da, bertan bera geratu zan. Orduan ezan nahi ginun bezalako eguna izan, baina, bueno, anekdota bezala behintzat hor gehatzen da, ez? Pauso hori emundako fetxa moduan bentzet bai, ez? Bai, bertan dan aldatu zan eguna, niretzat hor da inflexio puntua ez, da egun hori bai grauta daukat. Beste lehenengo aldi bat, gogora ekarriko dut zutoin, 2023ko Ibardingo proban lehenengo garaipena. Bai. Hori be kontuen, hortxe edatzen da, ez da, oroimenien betirako. Bai, hori egun politxe esaten da ez, beti ja behin parte hartu zunean karrera batean, beti ja beste zozen nahi dozu, eta danon alzkenian mugia da karrera bat irabaztia ez, da hori guretzat izan zen sorpresatxo bat, ez nion espero hain ondo jutia karrera hori. Gure autua be ez da esan irabazteko bezalakoa, baina oso ondo urten jaun, karrera teknikoa zen, da bai, egun bikain izan zen hori. Bueno, Urraki eta Ibardin leku kutxunak, ze hor garaipenak lortu dituzu, bisetan berriro, beraz? Hori da, bai. Azkenean aurten Ibardinen berriz parte hartu 3 urte eta gero, hori, rekuerdo nazeukogulako, da jutian eginuan berriz, askotan esan dozku, bueltatze zan, ez dakize, da bueltauko egunen baten aldo gunean, ze soskun kuadratzen kalenda isuak eta hola askotan. Da, bueno, 3 urte eta gero junga berriz, eta berriz irabaztia lortu du. Eta hori Urraki esan dozuna, bertan debutau ginuan, da iaz hor irabazi egin ginuan, baitxabe txapela lortuz, denboraldiko txapeldun geratu ginen bertan. Da hori be fetxa oso politxe izan zen. Da aurten be esan behar daukat gorlako igera irabazi ginula, Aitxabe irabazi zen monoplazetan da ni turismotan, da orduan hori grauta ukaten beste egun bada. Eta gainera etxeko lasterketia ez, beti be kutxuna eta
egisa da, zuentzako, etxeko pilotuentzako, bentaja badala. Edo Bai. gorrak ez dau bentajarik emuten. Bueno, ondo jakin bida, bai, azkenean bentaja da, txikitatik horre egonga, gora bera, motorrian, kotxian, karnetatara ginetik bertan gabiz bueltaka, da azkenean bertakoak izatea, bai, laguntzen dago asko, ze bentsaia bidea badakizu, trukuak badakizuz, da nik esango nuke, bai, asko laguntzen dela bertakoa izatea, baina, bueno, lehenauti beko horri izatea, horrek nik uste dut gehiago laguntza dela, ze ja badakizu trukuak eta trampak eta hor guztixak, eta, bueno, laguntza handixa da bertako izatea, baina lehen hau ekorri izenak asko laguntzen dugu. Oin auto honekin dihar duzu. Kotxe auto bat dakotzunean, hau da, galderia da, zure autua hau izan edo beste bat izan, karreretanetara egokitzen da, edo badauz batzuk dituzten ezaugarrixengatik zailagoa, edo errazagoa, edo ezinezkoa da auto horrekin joatia. Bai, adibidez nera itxan kotxia, dala barketa bat, barketa horrekin ezinezkoa rally bat korritzea, ze da monoplaza, da gidari bakarreko auto bat, eta horrekin ezin zeinke rally baten korri du. Honekin adibidez, dago egokitzuta igoerak egiteko, baino aurreko urtean, 2025ko azkenengo karreretako bat izen zen intxortako rally sprinta, eta hau moldatu eginuan rally sprint hori korritzeko, beste aulki bat jarri zotzaun albuan, estintoriak eta babes guztixak beharrezkoak adaptatu ginuan kotxea hortara, eta naizta ez egon perfecto karrera hori txeko, bueno, ala nolaz parte hartu ginuan da oso ondo jun jaun, baino hobetu zeinkien, baina, bueno, moldatu genuen kotxia karrera hori txeko. Esango dut, komeni dala jakitia ze karrera inbia duzun eta kotxia, ikusten dugu, ez? Babestuta, ondo prestatuta, ondo tuneauta, ez da? Bai, azkenean babestuta dana jun behar dia ondo babestuta, araudi badaukagu eta hori bete behar dugu korritxual izeteko. Karrera aurretik berifika bitxozkoe kotxia, arau guztiak bete ditugun ikusten ditue, eta zehose gaizki baukozu, esatotzu, haizu, hause ez daukozu ondo, hurrengo karrerarako konpondu edo ontsa albozu baitxa jarri ondo. Eta, hause... Hora, ITV-a pasatzia moguan? Bai, hori da. Guk igoretan ez daukogu ITV-erik, ze da bide itxi bat, baina honei pasau beharreukin otzan intxorta itxeko, ze azkenian zela kaletik eta gidatzozun gero, segurua eta ITV-a eta dan aukibizu. Osea, moldaketa bat bai enginuan, ez oso handixa, baina zeukogun gauzekin da nahiko txukun laga ginuan autua parte hartzeko bai. Oin dihartuzu bakarrik, baina zuko pilotu moduan asezinean? Bai, hori da, 2019an inoan debuta. Egun hori bakorratzen naiz, bergako jaixak zian, eta aurreko gunean ez neban jorra ikein, karreria itxeko. Mikel Alustizakin, lagun batekin azpeitxin hartu inun parte, eta oso ondo junzan egun hori baita. Baina zu bazekitzun garbi, zuria zala... Bai, eskerreko jarlekua, ez? Hori da. Azkenean bai, kopiloto lanetan behibili naiz askotan, bueno, ikesteko bestian gandik asko ikasten da, beti pilotu berrixekin daula ibili naiz, eta danekin zehose ikaste oso, ona edo txarra, baina, bueno, bakizu, zein da ze ezin. Aitor Zabaletan semia izatiak, edo zure aita Aitor Zabaleta izatiak, zer dauka gehiago, honetik edo txarretik? Bueno, nik esango nuke honetik, azkenean txikitatik asko erakutsi dozta itxak, zer egin zerrez, konsejuak, dana, gero presinua asko eukizen dut karreretan, ze danak zuri begira darez. Hori alde txarra igual, ez? Bai, hori alde txarra da. Txarra edo. Zerauz, begipare danak zure begira, hau Zabaletan semia da. Hori da, bai, asko egoten dira zuri pendiente, saber zeitxozun, zelan itxen dozun, ja, denbora kasiratik egin behar dituzu, zela zura itxagoz ondo ibilian, zuri ez dugu gutxo espero, ez da, horre hori, nerviosismo puntu bat emutotzu, baina, bueno, igual, txarran barruan behona, zehola konzentrauta zabe eta ondo inbizula eza relajatzen, ez? Ganadala aita superatzea ez da basamurra izango, ez? Ez hori ez dut uste lortuko gunik. Ja ez nahi esaten lortu dituen txapelketa piluan gaina baizik eta da, gidatzeko modua, gidatzeko estilua, barketa basela eruan. Bai. Hori ja nik ez dut uste igual hauko egunik bez. Osea,
nik beragandik ikasiot eta aldoten guzti xa nabilitzen, ondo gaizki, baina, bueno, bera be zuzentzen dozta, laguntzen dozta, betxo, hau indozuna, igual, honiko lehenko neban, da, bueno, gure liskartxoak ekitxe ditugu, baina, bueno, gero konforme jartzen ga. Parketa batekin ikusten duzu zeure burua? Ba, ez pentsaba inoiz, askotan esan dozta, noiz hartuko... Lola BMW hori horrengo da. Noiz hartuko den haitxan kotxia, ez da gize, eta nik uste dut hainbeste esan doztela, ja, naskauta nahola, eta ez dutela prauko neban, baina igual bere onduan, monoplazatan ibiltzen da, bi plaza da berez kotxe hori, Le Mans, eta bertan ibili zen zan, da orduan dauka bi eserleku, eta, bueno, alboan jungo nintzen, egun ematen sentitzeko adrenalina hori eta... Ez tozu sekula kotxe berian parte hartu? Ez dugu inoiz parte hartu batera. Bisok igoerak itxen du normalian eta bakoitza bere kotxeakin parte hartu izen dugu. Eta, bueno, hemendik gonbitatzen jata, egunen baten era aluan etortzen dan, ez dut uste, baina nahi badau, hemen dauka, ja. Gonbida penaltzeko. Hoixe. Claro, familia honetan, hirugarren hanka ama da. Bai. Aitzakin pasoko zituan, oin zebiakin eta aitzakin, zer dino? Ama merito gehien daukana, nik uste dut etxe honetan. Bai, gaizki pasatzen dago, hasieran beti nervioso egoten da, hasieran nik uste dut gehixau, baina oin alata, azkenean bere semia kotxe baten barruan ikustia, ez da ondo pasauko. Lasterketia bukatzen da honean, ja, nervioso guztia botatzen du, eta nik uste dut ja, posizien da ona, karrera guztitxik. Baina, bai, momentuz ez dut zago eman decepzio asko, disgusto asko, eta espero la jarraitzia. Baina, bueno, arro behongo da. Bai, azkenean... Barruan baldin badabe bai. Nunbaitzen eukiko barrotasun puntu bat, Bera nahi dabena guk ondo bukatzia eta listo, baina, bueno, emaitza onak taratzea itxugula ikusiz be, hori guztu eta arrotasun puntu bat emungo txala. Euskal Herriko txapelketia, bueno, nahiko ondo bideratuta doia. Badakotzu begiz jota, ez dakit, probaren bat, erronkaren bat, gurako neuke, auskalo egunen baten. Bai, bueno, a ber, nik uste dut beti nadugula gehiago, Orduan Euskal Herri izan zarenean ja, igual Espainiara salto itxan nahi dozu edo, bakiz zaila dela lana gaitxik eta denboria gaitxik eta batez be presupuestua gaitxik. Baina, bueno, diru asko euki eskero, bai, Espainia mailan guztoko jaten parte hartzia edo bestela, igual beste modalitate baten proba hartzia, probau dugu, baina, bueno, azkenean etxeko lasterketia zen da horre plus bat ematen zozkun, ze bidia esautze ginuan bastante. Bueno, bi erronka horre euskat, salto bat itxia Euskal Herritik Espainia mailara, edo estela rally springen kategorizan be probatzia. Hemen di behizileike, Aitor? Gure mailan ez. Mundu txapelketan da, Europako baten batekola, igual bertati bizi da, baina hau guretzat hobi bezala da, Daukagu besle asko eta asko laguntzen dozkuenak, gero ez da gehiago dauzkagu baitza, asko eskertze dutet hori, baina Euskal Herri mailan ontaz bizitzia ezinezkoa. Automobilismo onditzen doia, baina ulertzen dut ondikan familia txiki bazai gainera neskak erosetak eixo, baiara mebaitza ditugu, bereziki kopilotu lanak egiten. Horrek be, familia onditzia dakar, ez? Txikitxasunian, baina onditzen. Bai, neskak hausar datoz, beti zendia, baina, bueno, ontxe familia asko handitzen dabil. Gainera, emakumeak automobilismoan eskuerisa berri bat sortua eta fundazio bat, non emakumeen parte hartzia sustatzen deben, lagundu itzen debe gidari bezala eta parte hartzeko neskei, da mugimendu politxoa da. Eta, bueno, jendia badabil animatzen, karreraro beti ikusten da, aurten ja nidak edala, 2 o 3 neska animatu dira gidari bezala, eta oso politxa da egisa zen, bai. Euskal Herriko txapelketa horren pendiente geratuko gara, Aitor, segi egurrian zaindu. Bai, eskerrik asko. Eta ikusiko gara. Hori da, mila esker zuei.